aspaldiko partez, piraten pelikula hon bat ikusteko modua izan genuen. Han iritsi ziren Jack Sparrow eta honen Karibeko piratak. Pelikula hon baten osaigaz guztiak ditu. Lehenik eta behin, itsasontzi bat eta bertan benetakoa ez zirudien tripulazioa. Pelikula freskoa eta humorez beteta da. Klaus Badeltek konposatutako soinu banda bikaina du, eta ezin hobeto sinkronizatzen jakin zuen, irudi dinamiko eta arinak eta honetarako jarritako musika. Horrela, honako doinu ezagunak entzun genitzakeen.